Iraurgi Berritzen, Urola Erdiko udalek sustaturiko tokiko erakundea da, eta eskualdean garapen sozioekonomikoa naiz berrikuntza sustatzea ditu helburu. Bere organo gorenak, administrazio kontseilua eta patronatua dira, udal guztietako alderdi politiko eta Urola Erdiko enpresen ordezkariek osatzen dituztenak, elkarlan publiko-pribatua sustatuz. Zein da bere lan filosofia? Eskualdeko eragileekin elkarlanean egiten du lan, lankidetza publiko-pribatu estua bultzatuz. Eragileak protagonista bihurtuz, elkarrengandik ikasiz eta erabakiak partekatuz. Honetarako, jarduera bakoitzeko eragileekin elkarlangune ezberdinak sustatzen ditu. Enpresa, hezkuntza, enplegua, ekintzailetza, turismoa eta merkataritza. Bestalde, enpresa, hezkuntza eta eskualdeko udalen artean lankidetza zuzena ahalbidetzen duen kudeaketa kontseilua osatzen da hauen ordezkaritzarekin. Eskualdearen garapenerako estrategikoak diren proiektuak eta gune ezberdinen arteko lankidetza proiektuak aztertzen dira bertan. Lan eremu bakoitzaren gidaritzan, Iraurgi Berritzeneko teknikarien lantalde bat dago. Hauek kudeatzaile eta fasilitadore rola dutelarik. Bere antolaketa ereduari esker, gune ezberdinetan identifikatutako eragileen beharrei erantzuteaz gain, Urola Erdiaren garapenean ekarpena egiten duten lankidetza proiektuak sustatu eta gidatzeaz arduratzen da Iraurgi Berritzen. Oro har, Iraurgi Berritzenen helburua, lan filosofia eta zeregina bere leloak laburbiltzen ditu. Nola? Elkarrekin, eragileekin gertutasunetik eta elkarlanean. Zer? Eskualdea, Urola Erdiko garapen sozioekonomikoa. Zertarako? Eraldatzeko. Eskualdearen garapena bermatuko duten berrikuntza proiektuak sustatzen ditu. Beraz, Urola Erdiko eragile ezberdinekin elkarlanean, eskualdearen eraldaketan diharduen tokiko erakundea da Iraurgi Berritzen.